Bueno, animatu nahi zaituet, asteburu honetan Amaia Antzokira etorri zaitezen. Benetan gauza ederra izango da, emozioa izango da, negarren pulua egongo dira, baina barre gurape bai, ze historia oso ederra da, Arimenderreta bakizue, 1915an jaio zen, 76an hil zen, eta historia guztia kontatzen dugu bere pentsakerak, bere gogoetak, egin dagoen guztia, zebegira, zer egin eban, ez? Herri honintzako, eta Euskal Herriarentzako, eta mundurako. Guzti hori kontauko dugu, kantauko dugu, eszenifikatuko dugu, proiezioak egongo dira, egongo gara 11 musikari, 12 antzesle, Goiko Balu abesbatza, Easo abesbatza, eta, bueno, koreografiak ederra baita. Guzti hori, disiplina guztia lotuta, asteburuan egingo dugu, eta esandakoa. Ez dituzu falta, zebenestar emozioa hango da. Nik ikusi dut, jentea negarren puluka, ensaioetan, zuzenean, behira zer hongo da, hemen ikusiko zaitu dugu, laster arte.